Negua mendian. Udazkena harin joaten da alpeetan. Geroz eta hotz handiagoa egiten du mendian. Gainean da negua. Zatoz, Heidi. Kaixo, Heidi. Posten naiz, ze moduz, hotzak zaude? Bai, oso. Sudurra izoztu zaitia. Gorri-gorria daukazu. Zeri egiten diozu barre. Elurra! Elurra ari du! Elurra ari du! Horrexegatik egiten du hotza. Aitona! Aitona! Zatoz, korri! Zertara dator horrelako zalaparta. Elurra ari du, zatoz ikustera! Ai, begira, Aitona! Elurra da! Bai, hasi du dagoeneko. Ai, ze polita! Izar txikiak bezalakoak! Elurra, oso ederra da! Ai! Ai! Ai, ez atertu! Aupa, elurra! Elur mordoa! Hotzotza dago! Txuri-txuria dago! Ez nazaude, Heidi? Egunon, Aitona. Ez alda ederra, elurrezko oean egin dut lo gau osoan. Zerbait egin beharko dut elurra ez sartzeko. Ai. Heidi, ze zabiltza? Izaiek irrinka egiten duten ikustera etorri naiz. Eta ze, egiten dute kirrinka? Ez dakit pa. Izan ere adarrak oso goian daude, goi-goian. Zatoz, Aitona, zatoz nirekin entzutera. Ederki, ikustagun ba.
Entzun duzu, Aitona? Utzidazu adi entzuten. Ez tutik ere entzuten. Ez ertxo ere ez. Aitona, nik bezala egiten duzu. Bai, eta ez zait bat ere axola. Lambro, zatoz nirekin. Ui, logurak zaude? Aitona! Ikaratu egin nauzu. Mugi, Lambro, korri, korri, korri! Korri, korri! Heidi, oztu egingo zara! Goazen barura! Pelota ontzak ez dira oraindik etorri. Ez dira etorriko! Ez dira gehiago mendira etorriko? Elurra hasten duenean, ez dira mendiratzen. Ez dira datorren udaberrir arte itzuliko. Eta ez ditut pelota elurtxo ordu arte ikusiko? Ez? Ui, ze pena. Aitona, orain bat! Zatoz, Aitona! Korri, korri, zatoz! Zer gertatzen da, Heidi? Orain bat gelditu da izeiaren azpian. Bai? Ikusten? Zergatik gelditu ote da hor zaurituta dago? Ekaitz zuhaitzaren aterpea erabili nahi du babesteko. Zer? Zer da ekaitzu aitza? Abereek eta txoriek aterpetzat erabiltzen dute, orainak orain egiten duen bezala. Izaiaren adarrek kanporan zabaldu eta etxe moduko bat sortzen dute. Noski, horrela elurra ez da sartzen. Elurra inguruan gelditzen da. Zer jaten du? Goseak dagoela ematen du, ez da? Bai, baliteke. Orduan jaten emango diot. Zoaz belar ondu bila, gustatuko zaio. Bai! Zatoz ez izan beldurrik. Jateko pixka bat ekarri dizut. Ui. Zer gertatu da, Heidi? Oreinak ihes egin du. Nik bere laguna izan nahi nuen. Ezin zara horren laster orain baten lagunekin. Pazientzia pixka bat behar duzu animalien lagun izateko. Utzi belarra zuaitzazpian eta itxaron. Ongi! Aitona, belarraan utzi dut! Begira, begira!
hasi da! Jaten hasi da! Negua oso gogorra da Alpeetan. Heidi txikiari ez zaio axola ordea, lagun berriak aurkitu ditu eta. Pozten naiz. Hau poza, laguna gara! Aitona, norbait datorrela uste dut. Zer? Atea jo dutela entzun dut. Zure irudimena besterik ez da, umea. Nor etorriko litzateke ba alako ekaitzarekin. Arrazoi duzu. Hor kanpoan norbait abila, Aitona. Elur gizona izango da, zu jatera etorria. Ez didazu beldurrik ematen. Ez ikaratu, umea. Begira nor etorri den. Pello, posten nauze etortzea, gau poza. Urbila dizut ondora, generala. Hobeto? Jantzak zerbait, honekin godik. Aurrera, jantezako. Bueno, mila esker ez dut sekulalako janari goxorik jan. Ez horregatik, baina ez diat gehiago aterako. Arraio pola, nien aizalako tripontzia? Agur, Pello, ondo pasatu dut. Nik ere bai, etorriko alnaiz datorren igandean. Bai, noski, bai, ez da? Bai, zaindu eure burua, Mil esker. Urren arte.